Haupa, Luisio Fernandez naiz, nire presentazioa jarriko baduzu, Berandu, batzuk luzatu dira eta nik saiatuko naiz, ustez neuzkan 15 minutua baino handik eta azkarrago egiten hoxe. Bueno, garatzen ari garen aplikazio bat aurkeztuko dizuet. Jarri diogu izena. Eta euskarazko ikusentzunezkoentzako Chromecast aplikazio bat izango da. Prozesu honetako aurreko jardunaldi baten diapositiba hau ikusi nuen. Nola estutzen zen sorkuntzatik ekoizpenera pasatutakoan ideiak estutu iten da kanal hori, eta oraindik eta gero estuen zegoena zabalkundearen momentua zela. Eta pentsatu genuen, proaktiboak izan da, zabalkunderako ideia bat aurkeztuko genuela, eta alaxe jongeruen, omengo antolatzaileen gana, eta ideia bat proposatu, ideia bat garatu, eta horretxekin gabiltzat. Nola zabaldu, hain estu ikusten dan kanal hori, euskarazko ikusentzunezkotako zinema eta ETV, ze telebista azken batean hori besterik ez daukagu, hori nola zabaldu daiteken, ez? Eta pentsatzen hasita, zabalkundean non egin leiken, hemen aurretik ere aipatu dan kontua da, batetik bi pantaila nagusi daude gaur egunean, bata denon eskuetan dauzkagun telefono mugikorrak, eta gero ere etxean honezkero danok daukagun hori, eta esan nahi dut telebista laua ez horra agertzen dan dekorazio random hori. Zine pantaila baten kalitatezko telebista bat daukagu, eta uste dut helburua bi pantaila nagusi horietara iriste dela momentu honetan. Eta zabalkundea nola? Bueno, esan dan bezala, gero eta ikusentzuneko kontsumitzeko eredu bat ari da zabaltzen, eta hori da on demand nahi dudanean, menu erraz baten bidez, ahal bada, eta gainera gero eta lotuago daude bi gailuak, telefona eta telebista, mando bezala edo konexio bezala, eta hau joan dan astean Sundar Pichar Googleeko nagusiak emandako datu bada, YouTubeko ikuskatzeak telebista aparailuan igo dire 170 urte betean. Eta hori egingo dugu praktikan Chromecast delako aparailu batekin. Holako gailu txiki bat da, eta dago instalatuta anatzean dagoen telebista batean, eta konektatuko garenean telebista ikusiko dugu, han ikusten dugun bezala, eta Android aplikazioen bidez kontrolatzen da. Badaude beste aparailu batzuk ere bai, telebista bat ikusentzunezko hub internetero bat bihurtzen dutenak, baina gure inguruan gehien ikusten dianak dira Apple TV eta Google Chromecast. Hauek dira apirileko datu batzuk, eta interesgarri batekoak, estatu batuetan eta erresuma batuan Roku eta Amazon Fire eta tresna batzuk ikusten dira, baina hemen esaten dudan bezala, batez ere Apple TV eta Chromecast. Eta, diferentzia handi bat dago bien artean, eta da Apple TV 150 euroko trasto bat dala, eta Chromecastako eta 19 euro bakarri balio ditu. Eta gainera, telefonekin lotuta dago, eta Hego Euskal Herrian behintzat Android telefonoak daudena lotuta Chromecastarekin merkatuaren 185 dira. iPhoneak askoz gutxiago dira Euskal Herrian, ez nago seguru iparraldeko datuei buruz. Eta bi trasto hauekin egin duguna egiten gabiltzana da, aplikazio bat, berez Android guztietan ikusiko dana, eta gainera, telebista bat baldin baukazu Android horren aurrean, dala zure etxeko, edo beste nomaiteko Chromecast badaukana, ikusingo da. Eta baita ere ikusiko da, por cierto, Euskaltel orain promozionatzen hasi den trasto horrekin, ustez Chromecast gaitasuna daukala, ari dalako promozionatzen. Nik ez dut ikusi, baina ala baldin bada, egia baldin bada esaten dutena, hau, han ere ikusiko da. Eta aukiko ditu Euskarazko dozena bat eduki kanal, edo gehiago.
Hemen hitzartutakoak aipatzen ditut, Goiena telebistaren edukiak ongo dira, Goierri telebista, 28 kanala, Erlo telebista, hauek Gipuzkoako herri telebista batzuk dira, Dantzan Eus proiektukoak erango dira, YouTubetik selekzionatutako euskarazko edukiak ere egongo dira, eta egon daitezke ere aukeran, 11 telebistari proposamen bat egin zaio, eta Oizmendi eta Xaloa telebistekin ere egoteko intentzia daukagu, eta ETB ere egon daiteke hemen. Erreza da. Borondate pixka baukazue. Hau da, zirriborro bat zer izango da. Irekiko dugurean, zirriborroak bezala daude margotuta. Pantalla bat bakoitza kolore bateko aitzen zaigu, zirriborrotan. Gero, diseinu ganorazko bat ere eukiko du. Ireki eta kanal sorta bat ikusiko dugu, mosaiko batean. Hemen 10 agertzen dira, baina eskrola egingo dugu, eta izan daitezke 20 ere bai, baina ez dut uste 80 izango eanik. Batean klikatu, eta ETB-ko adibide bat jarri dut. Programa sorta bat ikusiko dugu. Kanal bat da, izan daiteke telebista bat, telebista txiki bat, edo izan daiteke telebista baten programa jakin bat. Edo programa zerbait ere bai, azken albisteak izeneko kontzeptu nahasi bat adibidez. Baina kanal batean klikatzen dugu, eta ikusiko ditugu azkenengo bideoak. Klikatzen dugunean batera, play botoia agertuko zaigu, eta play ematen diogunean, edo ikusiko dugu mugikorrean, edo telebistara baldin bagoaz, bota izango dugu Chromecastera. Eta demo erreal bat ere eduki badaukagu, eta momentuz kanal bakarrarekin, dantzan proiektuaren bideoen sortekin, eta eskatuko diet Chromecastera pasatzeko, bai, telebistaren konexiora pasatzeko, ez dakiz ikusiko da nortekan. Igual agertzen da aurreko bideoa, ez da zer ikusten. Botako dut egukiren bat, lehen instalatu dut, Sala Rosak aipatu du, Ile Arena izeneko aplikazio bat, handikan ikusten diana, eta hori instalatu dut. Eta badoan. Azken batean bihurtzen da, zure telefonoa bihurtzen da telebista komandoa, eta ez dakit da bilen ikusi da unetxo batez. Ez da ikusten, beste programa bat egin zeiatuko naiz. Edo badoa. Kargatzen nahi da, ez da ipa. Bueno, erukutsi nahi nuen berak aipatu duen, hau da. Hau da, zuk aipatu duzun programa bat gainera, Usi Paiba. Eta orduan Usi Paiba ikusi dezakegu, gutako edozeinek ikusi dezake etxean. No ez haluan totosi Olako trastotxo batekin. Bueno, pues olako gauza bat egingo dugu euskarazko ikusentzunezko edukiak gutako dituena. Audiorik ez dago soinua, telebista hau soinu duna da, ikusten dana Chromecastarekin. Eta beste aplikazio bat egin dugu, eta hemen dauzkat. Ei, varo sitä. Zer egin dugu? Se on mun tädin antama. Hori izan da. Tosi kallis. Ja on sillä siis tunnearvoa. Adibidez, hemen ikusten duzu, Oianek ikusten du, bentsinisteko. Bideo zerrenda badaukagu. Arkistojen aarteita. Ematen baldin badi. Katos. Telebistan daukazutean bitartean, emititzen, telefonara bilezakezu, itzeiteko, tuiteatzeko, nahi duzunerako, edo beste programa batera pasatzeko. Eta, emango diogu, Arimen gaueko, Halloween gaueko bideo honi. Tämä markettikamaa. Eta honi, Mites sun? zapaldu ingo dut hain ikusten nahi zen, eta hain, kargatuko zaigu, bueno, logoak eta hautxe lantzen nahi gara. Eta, bideo bat agertu zaigu, eta
ikusten ari garela, hau, ezakegu beste bideo bat, emagun hau, eta erabaki ezaket hilarara jarri. Hau oianek ziurtatuko du gertatzen ari dala. Hilarara jarri, olaz dantez dantzariarena. Eta, dago hilara hausila. Eta orain, saltatu dezakegu bideo bat ikusten ari garela, hilarako gurren gora, edo beste bat aukeratu, inkluso zein jarriko dugu. Beraztegiko helduen dantza soka emango diogu? Venga. Eta hau, hilarara jarri beharrean, beste aukera bat daukat, oraintxe jo. Eta, beste bideo bat kargatzen zaigu, mentana pantzan da. Kanal hau daukagulako. Baina, esan dizuetan bezala, lehen aipatu du zerrendatxo bat, izango dira dozena bat kanal gutxienez, ziurtatuta daudenak. Goienakin, eduki desente ematen duen erripedista bada, eta ez da izango bakarrik goiena, baizik eta programa jakin batzuk, eta albisteak, eta alako gauza bat izango da, eta beste aukera batzuk oraindik irekita daudenak. Erakutsi dudan mosaiko horretan, berriaren araberan ikuste dut komplikazio askorik gabe antolatuko den gauza bat. Eta, espero dugu gauza hau urtarrilerako amaituta egotea eta laborategi hori martxan baldin badago tabakaleran, antxe aurkezpentxo bat egin, eta ez da izango laborategiko gauza bakarrik, esan bezala, aplikazioa izango da, norberak zine jetxiak izango duela Androidera, eta gero Chromecasta edo Euskaltelen dekodifikatzaile hori daukanak, etxean ere ikusi ahal izateko gauza bat izango dela. Horixe da ba. Pause emango diot, eta bukatu dugu.